irabazten hasiko naiz, ez aurreko bezala, eta falta da txoin. Berri norbait da usartzen, Iñakik ezin zola. Bitxo. Zen, Iñaki li deitu behar dut, esaten do Iñakik ezin nola sartu. Eta Mila, hor dago? Ah, es que ez dut ikusten denak, eh? Bueno. Ni hemen txinau, ez da, eh? Bai, zi ikusten zaitut. Vale, no, keixo. Txaldeon. Txaldeon. Ba, txaldeon. Hola, Mila. Bitxorre hor dabil? Bai, bai, ez onde eta txaldeon. Ah. Entzuten diazue, o? Bai, bai. Eritz? Eritz? Eritz, esan dut lanin nagoela, Ana. Ez dator? Lanin nagoela, Ana. Bale, baina ez dator, berandu gore ez datorriko? Ez lanin nago. Bale. Atxai, abixatu dugu. Azten gara, txaldeon, Iñakik ezin doz hartu, bialdu diot gonbidapena imeiez, haber linketik sartzen dan. A ber, Maitane hor dabil, ez? Bai. Orduan, bakarri falta dira, Eriz Perlinez, Iñaki Dubreuil, eta Arantxa Arozena hor dabil, ez? Arantxa Arozena berandu uritxi bat zan lanetik, baina bitxi da. Eta esan dit, konektatzen zegoela. Esan digu, esan da. Bueno, bat guain entxatzen dut eta azaltzen dut. Guain txeritxia, eh? Bida, bueno, azaltzen dienen... Eta barkatu Joseba Aramburu? Ai, egin. Joseba, bai. Eh? Joseba, hor dabil? Bai. Xabi Crespo ez dut ikusten. Nik ikusi dut, baina Joseba ez dut ikusten, eh? Xabi dau guain kamara gabe, baina Xabi bada, Xabi ikusten dut nik. Bai, bai, falta die, Iñaki... Ah, claro. Eta Arantxa. Eta Arantxa, eta guain goz, a ber, hoi da, amabos gaude, eta inorrez dago, beida, Iñaki, Iñaki sartzen nahi da. Iñaki sartzen nahi da, eta faltako zan, vale. Arantxa. Iñaki, ya. Ahora. Vale. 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 Guain bakarri Arantxa falta da. Hori da. Bueno, konektatzen danen, batez ere bozkatzerakoan, jakin beharra dauke ze puntun sartzen dan, eh? Arantxa. Bozka kondo hartzeko. Bueno, ba. Esiko geha, harriko dut. Harriko dut gai zerrenda. Eta, bueno, ba, azten geha, berez, bakizue, oikoa izango dela, maiatzari zegokiona, jaiatuko gara korrikaiten, eta ja behin ekainen hartzen betiko erritmoa, eta gainea ja, astelenen hirugarren pasea pasatuko geha, osak, hemendik aurrea hogei pertsonako bilerak ja baimenduko die, eta espero dezagun ja modu presentzialen
astea. Gauza lantzatan egon ginen, baina, bueno, maskariakin eta denak pixkate inkomodo egon beharren, ba, erabaki genduen azkenen egitea zunbidez, eta espero dezagun ja, bueno, ba, poliki-poliki normalidadea itzultzea. Zazpi puntu daude, eta, bueno, beti bezala aktan aprobazioekin hasiko bea. Ya, Arantxa sartzen da, ¿eh? Vale. Amazazpi orduan zehate ya. Hori da. Vale. Amazazpi esan da sei izango bien. Eritzez balin badau. Hori da, eritzez balin badau. Bai, arrazia de zumila, amazei. Amazei, vale. Bai, bai. Baina Jesus Mari ez dago ezta ere, ez? Jesus Mari nerekin dau. Jesus Mari dau nere ondoan. Markau. Bai, bai, ez, baina hori da, invita, dau, ez dau bere ordenadoretik. Orduan, behi da, eta ba eritz hartzen nahi da. Osa, kedena gaude. Guantxe, eman diot. Ez dut ikusten sartu dan, baina... Bai, gaixo. Bai, bai, ba, listo. Ba, ana, orduan denak. Denak ez, amasei. Ez, eritz hartu da. Eritz ere sartu da. No, ez, que no veo. Pero ya está, estamos, bueno, claro. Osemi, ez dezo esan ez tala etorriko. Ai, baino, oaintxe sartu da. Vale, eta problemarik ez de biako. Guain ikusiko duzu, ikusten badezu, ikusiko duzu. Eta bestela, epantaia lateralen. Vale, amazazpi orduan, dena zaudete, venga. Ai. Bale, eta orduan, aktara itzuliz, maiatzen zazpiko akta. Barkatu, zein da, David, hori? Kontu hartzaia. Ah, bale, bale. Hori guztien hori, zera, hagin nugu. Un konzejal mas que tenemos. Gero nola likidazioa dagoen, ba, zalantzarik edo esto baldin badagoen, ba, hori, hongo da zalantzarik edo galderaik edo baldin badagoen. Apa, David, barkatu, ¿eh? Bueno, yo con el acta, lo único, en el punto 11, cuando diste la información sobre, un poco la cronológica sobre lo que se ha ido haciendo a lo largo de estas semanas con el tema del coronavirus, solicité que el documento que habías utilizado para exponer todos los datos se nos fuera entregado, por lo menos a nosotros, al Grupo Socialista. Me gustaría disponer de ese documento para tener una cronología pues detallada al menos, vamos. Uh-huh. Iñaki, perdona, ¿qué punto era, has dicho? Amaika. Entonces, vale. Amaika. ¿Y qué quieres, el documento? Bye. Es posible, ya lo solicito por escrito, bye. Pero no lo dispongo ahora. Si se puede hacer por escrito al menos, si ya me lo actualizas a fecha de hoy, ya mejor. Eso te iba a decir, está, bueno, vale, sí, a falta de actualizar lo último, pero irá así en bruto. Queríamos hacer algo más resumido y más fácil de, igual de digerir, pero lo mandaremos en bruto. Y luego, con respecto a la declaración institucional... Iñaki, está, eso sí, en euskera, ¿eh? Sí, pero hay un hermoso traductor ahora que es un... Sí, bueno, una joya. Sí, pero te digo por si acaso. Uh-huh. Y luego, respecto a la declaración institucional, que no ha aparecido en ningún medio, yo no lo he visto, por lo menos. Bialdu gendun komunikazioa sartzeko, eta horrak atx bate onda, eta aprovechatuta gaur plenoa zebola, guen bialduko dugu jarriko da webunen, eta bialiko da prentxara. Vale. Aktakin zerbait? Ez que zaituzte eta aurpegi ikusten. Ez ez da dur. Da dur. Moken dingo, eh? Vale. Nana, bozkatuko deu? Bai. Akta onartzeko aldeko bozkak? Denai ez dizuet ikusten, eh? Bai.
Engo detenada, 17, bozka alde, norbaite kontrako balima, eskenik aurpegu guztik ez ditut ikusten, bakarri bost ikusten ditut osei. Orduan, esaten badiazue, ez dago problemari. Norbait kontra, denok ados? Bai. Aktarkin, eh? Bai. Bale. Bai. Bale, bale. Ja está. Bigarrena da, apirileko dekretun berri ematea. Ez da dur. Horren ingurun baldin badago, bueno, horren baten ingurun baldin badago galderaik edo zalantzaik. Únicos los dos últimos decretos que hacen referencia a alguna donación, eso es como. Oye, pie, bai, esango de Caritas, eta Gurutze Gorriari. Esos son los de los 2.000 euros. Bai, emantzaizkie, bai bata eta bai besteari, emantzaie 2.000 euros. Vale. 2.000 euros, principios, bueno, azkenen. COVID-19ko laguntzetako partidatik junda, hasieran bakizue urtero egiten da deialdie eta presentatzen die bai Caritas bai Gurutze Gorriari, baina bueno, deialdi hortatik aparte utzi nahi izan da eta zerbait extraordinario bezala beti ere behaiek laguntzeko hirugarren sektoretik gu udal bezala iristen ez gean populazio horta, ba, ez dituzte ez dauketelako errolda nahikoa, ez dauketelako beste paper, eta bueno, ba, bai elikadura bankutik, Gurutze Gorritik, eta bai Caritasetik laguntzeko pertsona horiek. Refortzu bezala. Oie die. Iñaki, los últimos decretos te refieres al B, código B 20334 y 335? Esan goizut, a ver, guantxe. Las dos donaciones del COVID-19 que pone una... Sí, donaciones del COVID-19. El 334 y 335. Bai, bai. Oye, die, bai. Ah, eso es. 334 y 335. Bai. Eta, urrengoa da, bai, pasazan, likidazioaren 2019ko likidazio, bueno, partekatuko dute onarpen dekretua, 2019ko likidazioaren kontu ematea, likidazioa dekretu bidez onartzen da, eta plenora ekartzen da kontu emateko, eta, bueno, zerbait gaizki esaten badete Davidek zuzenduko dit, falta da, osatzen ari da, espero deu urrengo plenorako egotea, ikusiko deu, eta hori bai etorri behar da plenora, kontu orokorra. Kontu orokorra da, hau da, udaletxen aurre kontua bakarrik, eta kontu orokorran sartuko liake, bai Majori, Herri Antzokia, Ordizia Lantzen, eta bueno, San Jose zeron dago, baina momentuz San Jose ere bai. Ez dakit honen ingurun edo aprobetxatu zere da bidagola o galdera bat edo baten bat balin bauko zute, ba. Orduan, pasako geha laugarren puntua dala 2021 bateako, horre ikustet, bera, gaina guain, hemen dago nontan. Bi mila hogeita bateko jaieguna, jaiegun patronala komunikatu behar izaten da Eusko Jaurlaritzara, eta, bueno, ba, printzipioz hori da honekin azkenen, bueno, formalismo bat izaten da, egiten deuna. Aurten 2020 da urte arraroa, 26 igandea da, eta iazia pasagen duen 27. Datorren urten, 2021, 27
ez da jaieguna, o barkatu, 26 ez da jaieguna eta jaieguna izango da. Lo único, Ana, usted hemen zerbait aipatu nahi zendula. Ez, bai, proposamenean jartzen da, bueno, 26 eta 27 izango dela, baina egia esan, zea, Eusko Jaurlaritzako aginduan eskatzen dutena da, egun bat jartzea, hau izango da ordiziko jaia edo ordiziko festakoteko egun jaia. 27 jarri da hor, baino hor bakarri jun behar da 26a. Naiz eta aurten saninazioune, nola, 31 uste larun bata tokatzen dela, eta 14 egun jaieguna ditugu eskubidea, 27 izango da baita ere festibo, nahi eta esan, ez da lanik egingo udaletxean, baino ez da errekuperatu beharra. Gaia da, zera, akordionek bakarrik eraman behar dula jaiegun bezala, ordiziako jaiegun bezala, 26 eta ez 27. Hori zuzenduko dugu eta bidaliko dugu Eusko Jaurlaritzara. Hoxe zan bakarrik argitzea. Ez bieguna, baizik eta bat. Hau, Ana, bozkatu inbar da, ezta? Bai. Vale. Ba, aldeko bozkak. Bueno, edo kontrako erik edo baldin badago, igual errazkarago. Denak alde. Bai. Vale. Seigarren puntua pasako gea ordun, bi dekretuak jarriko ditut bat eta bestea. Seigarren puntua da COVID-19 eta bosgarren puntua? Zein barkatu? Bosgarren puntua ez dago lehenago? Es la dedicación, ¿no? Ah, bai, barkatu, salta bindet. Bai. Barkatu. Puntu bat saltatu dut, hori da. Bosgarren puntua da, plenoan, eraketa plenoan, eta, bueno, gero izendapena naiz eta ondoren etorri izan, udal, EAek, Gasteizko lege bitzarrean onartutako udal lege berriarekin horri irikitzen zen aukera bat, oposizioko lehen alderdiari liberazioa eskintzeko, eta bueno, bat zentzu hortan, EAJPNV-ek izendatuzun, Josemi izendatuzun, liberazio horren hartuko zune ordezkari bezala, jardunaldia uneko una zen, eta Josemik eskatuzun, oain dala, aste batzuk, jardunaldi hori euneko eunetik berrogeita marraera jeistea, eta orduan, hori aurretik ere erabaki hori plenoak hartu zunez, guain berriro ere plenora dator jardunaldi horren murrizketa. Ana, ez dakit zerbait. Bai, plenoari dagokio murrizketa hori onartzea. Hau da, jardunaldiak onartzen ditu plenoak, eta horregatik jestea euneko 50-a dagokio plenoari. Bozkatu egin behar da, Ba, orduan proposamen hori, jardunaldi horren murrizketaren aldeko bozkak. Bai. Denak, norbait kontra? Ez. Bale. Esan bakarrik maiatzati 11tik izango ditula efektoak, Bai? Jartzen du akordea. Eta guain bai, lehen saltatu naiz, bosgarren puntua ez seigarrena da azkenean, bi dekretun konbalidazioa ekartzea azkeneko COVID-eko krisi horrekin, zabaltzen zen aukera bat soberakinetik, remanentetik kredituak inkorporatzeko aurrekontura COVID-19ak eragindako kaltei aurre egiteko baldin bazan, hori azkartzeko alkate dekretu bidez egin zitekela inkorporazio hori,
eta ordun ekartzen dien bi dekretu hoiek dia alde batetik herritarren arten banatuko dien bono hoientzako sortu dan partida hori sortzeko gerakinetik txertatu dien 83.000 euro hoiek alkate dekretuz sortu zan bonoak herritarrak COVID-19 kalteak arintzeko kanpaina hortan partida berri hori eta partida berri hori finantziatzen da gerakinetik. Orduan, hori, dekretu hori alde batetik hori da bat eta sortu da ez da egin partida bakar bat, baizik eta bi partida, bigarrena izango litzateke helburu berdina, baino hori izango zan establezimendu bakoitzari bono sistema baten bidez ere baita ere bideratu nahi zaien bakoitzari 1000 euroko bono laguntza bat, baina hori ez dia herritarren arten banatzeko, baizik eta establezimendu bakoitzari. Eta hor kalkuluak eginda bai itxita ondien establezimenduak eta bai izan dezaketenak ez dakigu ze ingreso eduki duten, baina azterketa bat eginda zeintzuk egondian irikita, baina izan ote dezaketen ba laguntza guztiak eta ceseak eta egiteko erabilidan 165%-eko murrizketa bere fakturazioan, hau da 125 bakarrik fakturatu duten horientzat, hor patuketa 185 establezimendu aurreikusten die horrela gehienez eta horregatik dago sortzen da 185.000 euroko partida hori. Orduan, orain bi dekretu horiek ekartzen dana da proposamena dala esan bezala maiatzak 12ko dekretu arau foru arau horrek ezartzen zuen bezala ezartzen zuen aukera alkate dekretuz erabaki horiek eramateko, baino dekretu horiek pasabardia plenotik behar esaten duen bezala balioztatu edo konbalidatzeko. Orduan oraintxe proposamena ekartzen dana da dekretu horien baliztatzea plenotik. Hor gero, bueno, ana aipatu pixkate celebrea dela iguale prozedura, ze bai esaten du, bueno, plenora ekarri behar dela, baino gero azkenean plenoak ere ezin dula, bueno, balioztatu behar du, baino naiz eta atzera bota ez litzateke erabakia anulatuko. Pixkate, bueno, ez dakit oso erresa anulertzen, baino hori da foru arau horrek esaten duen prozedura. Bai, ez dauket zer gehiago argitzerik. Bueno, balioztatze hori, bozkatu behar da ez da, Ana? Bai, majoria simpleekin onartu behar da. Aldeko bozkak? Denak. Kontraiko ez dago. Bale, aurrea. Eta zazpigarren puntua da ordizia orainek egindako eskaera foru funtsan murrizketa onartzen duen, justu lehen aurreko puntuan aipatu dugun foru dekretu arau maiatzak 12ko 3/2020 foru dekretu arau horren inguruan bueno, eskaera eta eskaera ordizialeinek aurkeztu dunez, Mila, bai. Zurea baita. Bueno, irakurringo dut, eta gero, haber, sortzen den debatea edo. El pasado 14 de mayo, en la Comisión Ejecutiva de Eudel, se acordó plantear una propuesta relativa a la creación y articulación de un espacio de diálogo integrado por la Diputación Foral y los ayuntamientos pertenecientes a cada territorio histórico. Los ayuntamientos, además de ser las entidades más cercanas a las necesidades de la ciudadanía, son entidades de primer orden, como reconoce la ley municipal. En este sentido, cualquier cambio en la distribución financiera entre las instituciones vascas debería ser debatido y consensuado entre todas ellas, una vez que las partes hayan compartido la información de forma transparente.
en ningún caso debe producirse de manera unilateral. La situación excepcional que estamos viviendo por la pandemia del COVID-19 está afectando de manera directa a los ingresos fiscales de las haciendas vascas, con impacto en la economía de las empresas y de las familias en Euskadi. Al mismo tiempo, está exigiendo una reacción de ayudas a la sociedad por parte de todas las administraciones, especialmente de los ayuntamientos. El pasado 11 de mayo del 2020, el Consejo de Diputados de Diputación Foral de Gipuzkoa ha aprobado el Decreto Foral 3/2020, por el que se adapta el Fondo Foral de Financiación Municipal a la caída recaudatoria generada por la crisis sanitaria, social y económica derivada de la pandemia global del COVID-19 y que se estima en 20-25%. El 15 de mayo, el Consejo Territorial de Finanzas de Gipuzkoa fue convocada para informar de dicho Decreto Foral Norma 3/2020 y sus repercusiones en las finanzas municipales de los ayuntamientos guipuzcoanos. Hoy más que nunca es necesario el diálogo entre instituciones para abordar de manera coordinada y eficaz la respuesta pública a esta pandemia. En la medida que creemos que la colaboración es más necesaria que nunca, el Consejo Territorial de Finanzas de Guipuzcoa se debe de convertir en un foro de gobernanza junto con los ayuntamientos. Por eso, al igual que la Comisión Ejecutiva de Eudel, proponemos la adopción de los siguientes acuerdos. Solicitar a la Diputación Foral de Gipuzkoa, en este sentido, que en este territorio histórico se abra un diálogo institucional entre la Diputación Foral y los ayuntamientos que permita respuestas consensuadas al impacto fiscal que puede provocar la crisis del COVID-19. Un diálogo que permita respuestas consensuadas y la coordinación en las iniciativas y planes que den respuesta a la crisis desde los distintos ámbitos institucionales territoriales. El foro debería de ser el propio Consejo Territorial de Finanzas o una mesa creada a tal fin. Solicitar que se comparte información en él, se analicen las propuestas y se alcancen consensos que luego tengan el reflejo necesario en la. Foral, al diputado general y de Gipuzkoa, al diputado de Hacienda y a las direcciones de Gipuzkoa y a la Comunidad Autónoma del País Vasco de Eudel. Vale. Horren inguruan, zerbait? Ez gure alde eta alde bozkatuko dugu. Bai, guk ere, bueno, guk alde bozkatuko dugu, ustez, bueno, aipatu dugu hainbat aldiz, nik ustez, bueno, lehenengo erantzuna denona hori izango litzatekeela automatikona, hemen ere, udaletxean ere, bai, izan nahi dut, ja, biturra ematen do guztionen eraginak, eta ze eragin izango don. Nik uste, bai, bueno, impactua hori izango da, murrizketa sarreretan, guain ikusi beharko duguna da, ber, ba, nola argita garbi, ze ezin da beste hitz bat erabili, nola zorpetuko gean, ze garantia eukiko ditugun zorpetzeko, eta nola murrizketa horiei nola aurre ingo diogu, guain, ze, claro, azkenen gertatzen nahi da, foru puntxaren murrizketa horrek, edo beste esparrutan etortzen dienak ere bai, eguneko zentroaren kudeaketan kasu edo, eragiten ideala udalak murrizketa horiek bete behar izatea bere funtsetatik. Orduan esan nahi dut, murrizketa guzti horiek beste norbaitek gehitu behar dulako, konpentsatu behar die. Orduan, bueno, espero dezagun hemendik eta urte bukaerara honi beste irtenbide bat edo beste laguntza lerro bat edo beste aukera bat irikitzea. Eta bueno, nik usteko hain, bai tokatzen dela, foru aldundiari eskatzea erabaki horri aber buelta nola eman dakioken. Dakiok egun deno. Iñaki, nada. Bueno, hor dune aldeko bozkak. Denak. Hau batez, bai. Eta pasatzen gea galderregutara. Barkatu galderreguak baino lehen ohar txiki bat ustez okerrez baldin banau ana zuzendu diazu, baina ustez datorren asten deituko dala hauteskundetako plenoa. Zozketak eta ustez ekaina 12 dala,
Ekainak 12 izango da, justu, ez dakit ekainak 12 dan eguna edo azkeneko eguna, baino datorren asteen printzipioz, zozketak eta egiteko. Eta gero, nobedade bezala, ero munibiligea, gaur erantzun bargendulako, aste arten esan ziguten, claro, nola antolatu hautesleku. Bakizue, bueno, batzutan ja nahiko iara zeuden, bueno, jakez dorrea eta hauek espazioek ere bai, ba, sarrerak eta irtera kondo antolatzeko ez gimunduko benak, eta gainea, bueno, aurreko deialdian, bertan berak editu zan deialdian, eskatu zan bikoiztea hiru hautesleku. Urdan eta eskolan zeon bat eta eongo die bi, Oianguren instituton zeon bat eta eongo die bi, eta Lukusinen zeuden bi, eta hoietako bat ere desdoblatu ingo da, eta orduan egon bartzien hiru, bai. Pasatzen ginen amar hautez leku eukitzea. Orduan, zue jakiteko Urdanetako biak eta Oiangureneko biak, hau da, Altamira Majori auzo guzti hori eta Buztuntzako auzoa ez die ikutuko, eskolak ematen dutelako aukera ondo antolatzeko hautesleku horiek, baino gero egon ginen analizatzen beste guztik frontoien sartzea. Atzo hortan genden, ibiliga gaur goitzen pixkate kontrarrelo, sei sartu bartzien frontoien, claro, eta sei horiek ziren kaskoko kazetagunea, jakez, eta torrea, eta gero Lukusineko hiru. Claro, batu deutzen zoa eta kasi 5.000 pertsona die. Eta frontoiak daukena da, antolatu deu ilara batekin, baino pixkat eromena. Eta azkenen, egon ginen pentsatzen, hasieran baloratzen, baino egia da komplikatzen zala, jubilatun elkarteko taberna espazio zoa da, baino taberna dago, aktibitaten dago, azkenen, jakintza ikastolai, Bila Eugenia erabiltzeko baimena eskatu diogu, eman digute, eta ordun han badakizue patio zentral hori nahiko handia dela eta dauke ate batetik sartu daiteke eta beste batetik atera. Ordun egia da nahiko ondo igual antolatu daitekeela sartu eta atera eta azkenen gaur komunikatu deu frontoien kokatzea zentroko okzienak, torrea, jakez eta kazetagunea. Ordun hiru hoiek frontoien egongo die eta Lukusineko beste hiru Bila Eugeniako ikastolako edifizion. Piskat banatzeko, ez? Egia da hasieran frontoian ematen zola, baino frontoian sortu zitekeen igual arazoa azkenen izan bartzen beste guztik baino handigoa. Ordun pertsonak baita banatzeko hori, ja, komunikatu du gaur aldatuko dala, ze gaur komunikatuta okerrezpan hau tarjetazen saletan ja etorriko da leku berrie. Bestela genduken arriskue, ondoren aldatzen baldin bagendun lio bat montatzea, tarjetazen saletan etorriko zan elbide bat, eta gero beste elbidea. Baina, bueno, pentsatzen dut, nahiko guain indikez, baina egune eltzen nahi danen, nahiko matraka eman barko deula, bueno, adierazteko lekuk aldatzen diela. Egia da nola beste kitxita ongo dien, ba, hoietan jarriko deu noa tokatzen dan, eta espero, ba, bueno, dena, gero, bueno, badakizue beste mila neurri daudela, gela, maskarillak, rekuentok eta egiteko kontu guzti, baina, bueno, hori pentsatzen dut, arazo gabe aurrera eramango degula, bai hori zuek jakiteko. Iñaki, ya. Bueno, con el tema de la escuela infantil de Locha, quería saber si habíais hecho algún cálculo o, bueno, por lo menos un mapa de la situación en la que ha quedado. Tema de, ya comentaste que no habían podido hacer el ERTE, me imagino que los salarios habrán mermado, no sé qué ha pasado, si han cotizado a la Seguridad Social en ese tiempo los que hayan podido, las cuotas que se han dejado de percibir, no sé cómo se ha gestionado el tema. Me gustaría saber un poco si habéis mirado el tema y en este momento cómo estaría la situación de la escuela infantil. Guk mantendu deu hasieratik udalak ematen zon bere zatie, 28.000 euro inguru diela hilabetero.
Orduan, horrekin mantendu ahal izan du da personala soldata iragokion zatie. Orain arte, egie da guain ekainen uztailen edo ustet daola eta orduan guain hor aztertu behar dugu, aber nola gelditzen den, kuotak ez daude pasatzen, orduan evidentemente hor zulo bat egingo da. Hor gertatzen dana da, aztertzen nahi gaz, ez dakigu, karo, suspensioa erte bat eskatu zuten, azkenen, bueno, argitu zen, ertea ez dagokio, dalako udal aurtzaindegi baten zerbitzu publiko bada. Orduan, ertea ez dagokie eta eskatu zuten suspensioa. Bai partu ergotik eta Eusko Jaurlaritzatik adierazi da, irai arte ez dala kurtsoa hasiko. Hori izan da, aste honetan. Eta, klaro, gua higiena da, aztertzen, bildu ginen behaiekin eta egie da, behaiek ere gurasoen artean komunikatu dute hori hola izango dala. Guain, guk baintxe bertan aztertzen nahi gazte zalantza daukeu, Eusko Jaurlaritzan hezkuntzatik eta bidali dan hori dan beraiek hartu duten erabaki bat beraien zentrotan edo dan denak bete behar deun irizpide bat. Ze suspensio hori mantentzeko baldintzak bertan bera gelditzen baldin badie, claro, guk udal bezala, ba, ikusita baita ere, kontziliazio mailan, herri mailan dauzkegun arazo, ba, nik ez dakit aztertzen nahi gea, ea erabaki hori irailera artekoa definitiboa dan eta guk ere bai bete behar deu, edo aukera bat baote dagon, ez dakit ekainen erdialdetik, ez dakit uztailen, zerbitzu minimo hori eskaintzeko. Kontutan izan da, orokorren gelak ere amarrumen buelta matximoni guztetan biztela. Aztertzen nahi geha. Momentuz egie da, guk hilabetero, badazpada, mantendu degula langileen eta soldatak bat bermatzeko gure aportazio hori, baina guain iritsi behar da momentu bat, eta guain horregatik kalkulatzen nahi geha, bai... Jesus ez zaitaten, kuotan eragin hori, eta guain udako ez dakiti RPF izaten den, estra izaten den, edo ze izaten den, horri begira zer aportatu barko don, porque, claro, prinsipioz, udalari dagokio hori estatzea. Orduan hori behidatzen nahi geha, ze azkenen horrekin lotuta dijo, baino ez dijo, hasieran usten zan, udalekuk ezin goziela egin, eta poliki, baina, bueno, zabaltzen ari da aukera, eguneko udaleku horiek, bai Majorin, eta bai urtero egin izan du dienak, itzarokin, euskeratik eta bideratuta, ba, modu protokolo berezikin eta egingo diela. Orduan, aztertu behar da benetan, ea alotzak irai arte itxita behar duen, edo ez, egiera gainea, bueno, bi gauza daudela. Kontziliazio aldetik, familiei, da zerbitzu bat, ezinbestekoa, hoi alde batetik. Eta, klaro, suspensioko arrazoi horiek ez bauda dude, kuota horiek ere bai, ba, neiz eta hilabete bat izan, udalari lagunduko liokete, harintzen hartu barko doan karra. Baina, zu, txar, aipatzen dezun zulo hori, oguke aportatu barko deuna, normalen egiten deun estra hortatik, oraindik ez da kalkulatu. Orain arte gu jartzen deunakin betetzen dalako. De momento, con lo que ponemos, hemos estado, vamos a decir, tirando, se ha cubierto, pero sí es verdad que viene ahora, cuando haya que hacer el esto del trimestre y demás y de cual, si llegamos a un punto, que me imagino que llegará también la extra, y si llegamos a un punto en el que ya con la aportación de los 38.000 y pico euros de cada mes, no tendrá liquidez. No podrá afrontar y en principio, Ana, aukeret bali manago, suspensioan daudenez, guk asumitu barko genuke. A ver, Iñaki, el tema es que en principio la guardería o la escuela infantil tramitó, yo creo que, a ver, no mal aconsejada, sino porque había un pequeño lío desde el principio, si realmente, y yo estuve haciendo varias consultas y no me sabían responder, pero a medida que pasó el tiempo, desde luego comentando con Eudel y
algunas consultas que hice en bases de datos y comentarios y doctrina y demás, lo que se decía era que si había una empresa pública, es decir, si el servicio de escuela infantil es de titularidad municipal, una guardería privada sí se puede acoger a un ERTE. Bien. Una de titularidad municipal no, porque para eso se aprobó el Real Decreto de 17 de marzo por el que se decía que las normas de contratación pública, es decir, aquellos contratos públicos que tuviera la administración, en qué situación quedaban. Y lo que estaba, se garantizaba era que aquellos servicios que quedaban suspendidos por causa de fuerza mayor, es decir, porque precisamente el Estado había dicho que había una serie de centros y de servicios que no se podían dar, entre ellos los colegios, sobre todo los colegios infantiles, esos no podían entrar en un ERTE, pero se había que tramitar una suspensión que la apreciaba el ayuntamiento, que lógicamente ya lo hemos hecho, y que con eso garantizaban las cotizaciones a la seguridad social de los trabajadores y los sueldos. Eso es lo que hay que garantizar, que los empleos se mantengan y que los trabajadores cobren y coticen de manera que esto. Una vez detectado que el ERTE no podía ser y que podía traernos problemas, porque claro, el problema es que los ERTEs se van a resolver muchas veces por certificación de acto presunto. Eso no quiere decir que han entrado en el fondo del asunto. No quería verme yo en la situación y hablé con Subactivi, que es la gestoría que les lleva las de la guardería, y me reuní un día, una hora, con las de la guardería, y lo que podía ocurrir es que en enero, porque ellas ya estaban cotizando, entendiendo que conforme al ERTE tenían la exoneración total de las cuotas de cotización del 100%. Entonces nos podíamos encontrar con el problema de que en enero les pidieran todo aquello que no habían cotizado, incluso, a ver, no creo, pero que incluso podían con sanciones, con penalizaciones y con recargos y demás. Entonces, lo que hicieron los de la guardería fue solicitar la suspensión, se les declaró en suspensión por causa de fuerza mayor por parte del ayuntamiento, y lo que hicieron es tramitar, y les ayudé en ese sentido, desistieron ante el gobierno vasco, ante la autoridad laboral, del ERTE que habían solicitado, diciendo que en un principio había habido un pequeño lío y que no se sabía muy bien las normas, que desistían de eso. Hoy mismo me ha mandado la de Subactivi que ya están actualizando las liquidaciones y cotizaciones a la Seguridad Social, pidiendo que no se les recargue, y yo creo que la escuela infantil en estos momentos está ya en una situación de suspensión como los demás servicios de titularidad municipal, por ejemplo el centro de día, que están suspendidos, que están expresamente aprobada dicha suspensión por el ayuntamiento, y que lo que nosotros tenemos que garantizar es los sueldos y las cotizaciones a la Seguridad Social. Lo que sí está claro es que en el caso de la guardería, no sé, porque se financia de tres fuentes diferentes, pero lo que sí está claro es que en otros servicios, como por ejemplo, pues no sé, servicio de ayuda a domicilio, se me ocurre, lo que la ley dice es que tú tienes que garantizar que los empleos permanezcan, los sueldos y las cotizaciones. Pero, por ejemplo, la ganancia o el margen de ganancia que la empresa pueda tener por gestionar eso, no entra. ¿Me explico? No sé si me he explicado o si se me ha entendido. El margen de beneficios que las empresas puedan tener en el marco de la prestación de servicios, esos no hay que abonar, no hay que pagar. Solo hay que garantizar los sueldos y las... Eso es lo que dice la ley. Eta hor, ja, bide batez, aipatu duzuana, eta Iñaki, bai. Igual galdetuko duzuke bai, informatzeagatik, eguneko zentroarekin gutxi gora bera, antzekoa pasatzen da, gutxi gora bera. Eguneko zentroa itxita dago, suspensión, orain arte, bueno, guke, naiz eta guke, gu daukagun kontratu badan, Foru Aldundiaren eskumena dan zerbitzu badanez, orain arte, naiz eta suspendituta egon, Foru Aldundik eman digunakin, gu jungea kubritzen suspensio horren eragine. Oain ja, datorren astelenetik hasita, Foru Aldundik bialduzun, flexibilidade batekin, uztailera arte, deseskalatzeko plangintza baten hasteko aukera. Asteko aukera, 60%-eko aforo batekin. Eta asteburutako zerbitzue kenduta. Claro, 60%-eko aforo batekin hasita eta asteburue baita kenduta, horrek Foru Aldundik esan zuen, berak finantziatuko zula, claro,
euneko hirurogeita hamar hori. Zer gertatzen da, beste euneko hogeita hamar horrekin, ba, printzipioz, gauza zan, Google ditugu egin beharko genukela, asumitu hori udalak, horrela enbruto. Kalkulo bat esan zitzaion gosarari egiteko, eta hasiko baginen, datorren astelenen, euneko hirurogeita hamarren, hamalau da, hogei daude, hogei plaza, hamalau izango ziren, aste buru gabe, hori izango zan guretzat, gutxi gora bera, jarri barko gendun. Ia betero, 12.000 euro konpensatzeko diferentzia. Ordun, hor zeuden, bildunitzen jonekin aurrekon, derebarik izan gendun, eta zeuden kontzeptu ezberdinek bat da, Iñaki aipatu zola, 25 arteko aukera baldin bagenduken, espazio handikoa baldin bagenduken, konsulta egitea Foru Aldundiari, ea, bueno, si la reducción es 70, nik plazak igotzen baditut, lortu ditazket plazak gehiago, 25 euneko 70-rekin, egongo ginen 17 plazatan, 14 partez, orduan, guretzat hobeto izango zen, orduan, kontsulta hori eginda, eta, bueno, azkenen erantzuna izan da, guke antolatzen baldin badugu espazioa, eta baldintzak, segurtasun baldintzak, betetzen baldin baditugu, 70 hori fleksiblea izan daitekela, eta hasi gaitezkela gehiokin. Orduan, planteatzen dana da, 20 plaza zeuden, baja bate onda, eta gero deterioro kognitibo dauketenak, ba, claro, ezin dana oso ondo kontrolatu duke jarritako espazioen ongo diela, eta bat, horiek ere ezta ezin dute parte hartu, olakoa dutiko genuke pertsona bat bakarrik. Orduan, planteatzen dana da, 18-kin astea, hasi ezkero, eta hor, kasu honetan goxarak, enpresak egin behar du kontingentzia plan bat, Foru Aldundiak eskatu dien segurtasun neurriak betetzeko, eta astelenen goaz ikustea ze aldaketa egin behar dien eguneko zentrun, manparak, seguridadeko espazio jarri, hori gukin behar dugu, eta guk ordaindu behar dugu baita, eraikin gurea dalako, orduan, astelenen goaz ikusita, asmoa astelenen ez gea ongo asteko, ea, datorren astentzear antolatu gaitezken, asteko, ekaina printzipioz, Foru Aldundiak esan do, mantenduko dola orain arteko egoera, hau da, ekainen naiz eta behan dugu hasi, ez deu momentuz gure poltsikutik jarri beharko diferentzioi, eta helburue da, ba, asten baldin bagea, astea, alik eta egoera hobenen, bueno, alde batetik baita ere, arazo bat sortzen zitegulako, denak ezin baldin bazuen hasi baita, lehentasun irizpide batzu jarri bat genitulako. Claro, zein bai, zein ez, eta horre bai sartzen giren arazo batekin. Eta informazio modune bai, momentuz, claro, zuhaizti momentuz ez dago irikita, baina hasi barko gea dena bezala pentsatzen nola irikita, hor arazo handia da, eskatzen dola segurtasun protokolok sarbide independientea aurkitzea. Orduan, bai eskatu zaio kontingentzi plan hortan, gosarari ere bai, ondo zehazteko, ze ordutegi, ze franja beharko luken goizten, eguardin eta txalden, markatzeko franja bat erabilera esklusiboa, uso esklusibo, eta goizten nizerrakit, zortzitatik behatzita, olako franja batzuk, nun igogailu eta aksesori bakarrik erabiliko zen eguneko zentro, gero, bueno, desinfektatuko zan, eukiko zon zuaiztiko erabilera normala, eguardin tokatzen denen beste paroi bat, eta gero usten denen beste paroi bat. Ez da erresa izango, baina, bueno, nik uste aber aukera daukeun espazio mailan ematen do aztertu due, eta 18-kin asteko modun egongo ginela. Orduan, horre bai, aberrola hasita, eskatu hartzaio baita ere, gosarari, bueno, 18 horiekin hasita, aber kalte ekonomikoa zenbatekoa da, claro, ze hor ere ongo da zati bat, guk konpentsatu beharko duguna. Vale. Ahí teníamos también unas horas de forma unilateral, bueno, por causas diversas, se le restó a la atención domiciliaria en horas domésticas. ¿Habéis pensado ya cómo, si se van a indemnizar, cómo se va a hacer? Las que se han restado, ahí hay dos tipos de horas de, ya, que sí. Se han restado. Hor da, gertatu da, bi gauza, bat,
familia askok, gaina familia hoiei batzuei esan zaie, lau uste zeudela ja, o bajan ematen ziela zerbitzutik, gero aurrera goartzeko, jarraitu inbartutela, azkenen bat bakarrik emanda bajan, ze familik eskubidea dute, bueno, ba, beraiek ikusten dutenean, o, bueno, mila gauzagatik, baina, bueno, ba, kaso hauetan askok bildurre zeuketen, askok seme alabak edo ba, lanen ez diegon, eta aukera zuten zaintzeko, orduan, ordu asko galdu die familik eskatuta zerbitzu eteteko. Eta hor, arazo bat aukeu, ze urten zeharre bai, hori gertatzen danen, ordu horiek ez ditugu ordaintzen. Hoi alde batetik. Eta gero dau, beste alde batetik, hor galdu die ordu batzuk, epi ningurun eontzalako eskasi bat, eta hor berez, bueno, egie da azkenen enpresari dagokiola berez hornitzea ba segurtasun babeseko ekipo hoiek eta baino hor adibidez bai egien aztertzen eta ni nere iritzie da guk ezarri gendun gainea hoiek ez zeuden bitarten ez ematea ordu hoiek eta nik uste ordu hoiek ordaindu beharko genituzkela eta bestekin ba igual beste situazio bat edukiko bagenu aztertu beharko zan baino egie da hor araudie aldatu inbarko deula. Ze familiei jarri barko zaie baita muga bat zerbitzue baldin badute, ematen bazaie altan, prezio publiko bat baldin badute, obari batekin, eta bueno, hor, baldin zaietan, ba, jarri barko zaie muga bat, baina guain ez da existitzen muga hau. Orduan, ordu horiek guain konpentsatzea, zaie ikusten de justifikatzeko, baina bestek, ikusiko deun nola, baina nik uste ordaindu barko genituzkela. Zeintzu. Bigarrengoak? Las horas que no se han realizado porque pedimos nosotros además que se redujese a lo fundamental cuando no había suficientes EPIs. Sí. Pero no las horas que han hecho. No, las horas que las familias han pedido que no se diese el servicio, habría que hacer un análisis más profundo. Pero esas horas no se. Esas horas en principio no se pagan, pero no se pagan durante todo el año, porque está así. Ya. Sí, sí, además es por contrato, así. Beste gauz badazu, bueno, eta, bai, hori esan dizuna, erregulatzea eta eskatzea, ba, pues unos mínimos a los usuarios, o una baja un tiempo para garantizar también, ba, ordu horiek, ez erabiltzea hola, baino, momentu honetan, hasieran, kontratun bidez, ez dago ordaindu beharrik, obligaziorik ez dago. Yo creo que al final se tercera un cambio, una modificación, porque también habría que tener en cuenta las horas que, como comentaba Dur en alguna otra reunión, la familia a última hora dice que no, ahí se generan ciertos problemas. Yo creo que habrá que estudiar el tema y determinar Iñaki, qué condiciones son y ver. Iñaki, usted me ha dicho, pleno a bukatzen danen, eta grabaketatik kanpo gero, beste informazio bat eman behar dizuet, eta horrekin, bueno, berriro gaiari beste vuelta bat emango digo. La última, las pintadas que han aparecido en Barretxe, ¿tenemos alguna explicación razonable? Si es que hay algo razonable en las pintadas. Razonable, no, pues porque están sujetas a una pérdida de razón, yo creo. Badakizu, bueno, ez da, hau, ezaguna da, aurretik ere ez dakit horrela naiz eta bakoitza bere txene honeta zunbitartez egon, gero ere eskegiko da, orduan momentu enten ez dakit izena esan dezaketen, baina bueno, aurretik ere, Iñaki badakizu zein dan, aurretik ere egin zitun udal arkupetan pintadak, orain arte lasai egon da, ongizateko gizarte zerbitzutako erabiltzailea ezaguna izan da. Badirudi atzo bertan, bueno, epe guzti honetan, pertsona hau zai dago, bueno, epaitegitik eta, bueno, bain bat erabaki bere orain bizidan etxean ingurun erabaki batzuk ejekutatzeaz, erabakik hartuta daude. Epen mozketa hauetan dena oso lasai egon da, nik uste tepek aktibatu diela, behare bai aktibatu da, atzo bertan egon zan udaltzainetan, eskatuzun
gizarte zerbitzutatik hartatu izateko, orduan gizarte zerbitzutako gizarte langile batek hartatu zon, ontzan behakin, aukera ezberdinek erakutsi zizkioten, oso pertsona ez dago bere baldintza psikiko hobenetan, pertsona hori, eta gainea oso gora beratxo izaten da, atzo adierazi zigutenagatik gizarte langile gaina zeuden pixka tarrituta, joe, bueno, ez, beste batzutan baino hobeto, lasai, oso kontziente bezala, eta hori atzo, eta bueno, ba, ez dakit noiz izan da, baino bai baten eta bai besten kamarak daude, grabatuta dago, eta identifikatuta dago nor izan da, eta berriz gertatu da, aurretik ere zuzenen ongizatetik gizarte langilek harremanetan daude osasun mentaleko arduradunekin behasaindik, argi eta garbi ordiziko udaletik, udal teknikarik langilek ikusten dutelako bueno, ba, osasun mentaleko kasu bat dala, eta ez dala kasu normal bat, eta bueno, ba, aber parte hartzen duten hortik, baino edozein kasutan, bueno, ba, pentsatzen dut, bueno, desauzio baten inguruko afera da, ja berriro martxan jarriko da, ez dakite epea zein dan, nahiko inminentea izango dan, eta ez dakite goera hauek errepikatuko dien, baina bere ansiedadea, bere estresa eta bere goera, okerrea jungo. Zerbait? Ba, printzipio zordun hemen utziko deu roko plenoa eta bukatutzat ematen deu. Itxoin pixkat guain, mesedez.